bakarizketa honetako ardatza 5 instrumento dira. Txistua, alboka, dultzaina, panderoa eta trikitiza. Bakoitzeko 3 musikariren biografiak eta doinuak entzun ahal izango ditugu. Kaixo, ni Sabinaiz Itzerdi Euskal Dantzari taldeko kidea Goztakoa, eta honak ari dugu Galdakaora, Bizkaiko musikari tradizionalari inguruko erakusketa. Egune egongo da, noratzen da, 5:30 8:30 eta beraz animatu eta gure ondarea ezagutu. Eta Agabostegitako 2 galdakostarrak dira. Romualdo Zuloaga pandero jolea eta Mariano Barrenetxea albokaria. Guretzako ohore bat da eurek hemen egotea. Honek demostratzen du Galdakaok zelako lotura daukan musika eta dantza tradizionalarekin.